monarquía, la que hoy festejan y celebran, es el fiel reflejo de la transición que hemos sufrido. Una transición sin memoria, comandada por el régimen, que ha posibilitado que los franquistas de hoy se vistan de demócratas hoy y sigan mandando. Euskal Herriko ezker subiranistak inoiz ez bezalako aukerak ditu urriaren 21ean, eskumari aurre egiteko. Baina aurre egin ez ezik, merkatuen morroiak garaitzeko aukera ere badugu. Guztion esku dago. Euskal Herria Bilduk ez die euro bat emango borboiei, guardia zibilari eta armada espainiarrari. Gaurkoan Eibartik adierazi nahi dugu argi eta garbi, gure helburua dela Euskal Herriko Errepublika eratzea. Eta gaurkoan ospatzen duten jaia, guardia zibilen ospatzen duten jaia, zentimo bat ere ez. Espainiako armadari zentimo bat ere ez. Guztion dirua dena, gure herriaren eskubideak sistematikoki urratu eta bahitzen dituztenei dirurik ere ez. Ez ditugu beraien soldatak, beraien privilegioak ordainduko. Privilegio eta gastu antzuetan murriztuko dugu, hor murriztuko dugu. Eta erokeria da, Rajoy jauna, erokeria da, ez independentzia, baizik eta espainiarren sistema ustel hau mantentzea.